ematea, Rigoko udalari beti ematen digun harrera oso honetik. Eta ezkerrak ere, noski, honelako rekonozimendu ematen diguten guztiei nola ez, nola ez. Jakin bat digu, garai latzetan bizi garela, jakin bat digu, garai gogorrak ditugula aurrean, krisialdian murgilduta gaude, eta behaz nik uste balore gehiago daukala kasu honetan bidezko merkataritzaren alde egiten duguna. Beti esan dut Getxo herri solidarioa dela, eta beti esan dut Getxori eta Getxoko osokide eta eragile sozialei justizia soziala eta elkartasunean alda egin bat eskatzen diogunean erantzun egokia ematen duela. Eta hauxe da horren adierazpen garbia. Eta alde horretatik Getxoko alkatean izan egin nire harrotasuna adierazi nahi dut. Eta eskertu, bai, udalean lan egiten dutenei gai honetan, bai gobernuz kanpoko elkarteei eta bai merkatariei aurrera pauso horregatik, justizia sozialen aldeko konpromiso horregatik, gure konpromisoa honetan jarraitzea datza, eta benetan arro nago gure herritaz eta gure herria honen alde egiten lan egiten duzuen guztiegaz.